Bueno, ba, honor, inarak izan bezala, pues bueno, apur bat hori etorri naiz, ez? Hau da, lehenengo aldia, holako batean nagoena, así que bueno. Egia esan, bueno, transmisioan inguruan aritu bat naizenez eta esan dute hortik aditua, ginela ez naiz aditua. Ez naiz batere teorikoa ez da ere, orduan, bueno, pues nik aipatuko dizuet apur bat barrutik zer izan den niretzako kontatzera natorrena, ez? Bueno, arabarra gaztea eta euskaltzalea, bai eta zer, ez? Arrotasun puntu horretan. Hau ze da, bueno, pues, oin dela ja bi urte, topagunetik, bueno, ni Gorbeialdeko mintzalagun koordinatzailea naiz, bota ziaten nolabaiteko erronkatxo bat, ez? A ber, pues hori, arabar gazte euskaltzalen artean, zer gertatzen eta zerbait egiteko aukera zegoen, ez? Talde bateratu bat, edo saretzeko kontutxo bat, ez? Orduan, pues hori, ez? Nolabaiteko erronka polita izan zen niretzako, ez? Eta, bueno, transmisioaz hitz egiten badugu, niretzako zer suposatzen duen transmisioa. Bueno, ni irakasle izan da, transmititzeko zerbait, pues bueno, zerbait izan daiteke proiektu bat, pedagogia bat, hezkuntza bat, edo hizkuntza bat, ez? Niretzako, hiru esparru edo dira oso importantea, beharrezkoak, ez? Lehenengo, transmititu behar den hori ezagutzea, noski, ezagutu behar da. Gero, horretan sinistu, ez? Bestela transmisio hori eritzatik izango erreala edo. Eta azkenengoa, eta igual niretzako importanteena, eta nik uste dute horretatik joko dudala, ez? Eta hau entzutera zetozen norbait edo ez. Baina, bueno, hezkuntza proiektu, pedagogia edo filosofia edo proiektu hori sentitu eta nire kasuan maitatu behar da, ez? Horregatik, ze gertatu zitzaidan, niri erronka bota zidatenean. Pues bueno, hasiera baten, pentsa ezina dirudi, ez? Araba batean, Arabako 8 kuadrilla horiek, pues bueno, ez da bakarrik Gasteiz, Araba, suposatzen dira jakingo duzuela. Herri asko dago, herri oso txikia, ez? Baino, badutenak bizitza, ez? Bizitza izugarria, ez? Orduan, zerotik hasita, hau transmititzea niretzako pentsazina zen. Eta askotan egin dira saiakerak, gazteekin, tal, cual. Baino, ez bada hori ezagutzen, tamarez, ez? Eta, bueno, zertaz konturatu nintzen? Zorionez, ni, bueno, ja naiz horren gaztea, ez? Baino, urteak eman ditut, pues, Arabako herrien egoera ezagutzen, ez? Hango gazteak ezagutzen, euskaltzaleak ezagutzen, eta, bueno, aparte ja gauez bizizan ditudan egunak kontuan izan baditu dira, pues, 30 urte baino 60 dituala dirudi, ez? Horro izan da oso ibilbide luzea, non ibili naiz gaztetxo askorekin eskutik eman da, proiektu berriak ateratzen, ez? Euskararen inguruan. Beste asko ezagutu ditut, bidetik ere, proiektu polit eta xume asko. Eta gero, azkenean, nolabait, pues bueno, apur bat indioa izan naiz ni ere, orduan salta guztietan, egonez sartuta. Eta apurka joan izan naiz urte hauetan ezagutzen gaztetxo guzti horiek, ez? Eta orduan konturatu nintzenerako, niretzako erronka berez alderik zaiena banuen eginda, ez? Ezagutza banuelako, ezagutza naturala, ez? Naturala, pues berez ateratakoa, eta urtez urte, juergetan, edozein eskoletan, izlarietan, edo egon naizelako, ez? Orduan ezagutza banuen, ez? Gero, zer gertatzen da, bueno, pues, ni Arabarra naiz, bai, Izarrakoa naiz, erdi txikitxo batekoa, eta orduan beti, bueno, pues, arrotasun puntu hori izan dut, ez? Nolabait, bairudi Araba Gasteizen zentratzen zela, eta ez da hola, ez? Ez da hola, herrietan lan handia egiten da, lan handia, polita, eta hori, behetik hasita, ez? Azkenean zerbait egiteko niretzako importantea da behetik hastea, ez? Eta, bueno, Arabar herritar xume bezala,
pues beti Arabako herriak maitatu izan ditut, ez? Eta, bueno, pues ezagutu izan ditut, Arabako herritako egitasmo danak, ez? Egitasmo handiagoa, xumeagoa, denetarik, ez? Eta, nola ez? Pues azkenengo zati hori, ez? Maite dut Araba, maite dut Araba euskaldun euskaltzalea, eta maite ditut Arabako herri txiki guzti horiek, ez? Eta maite ditut han dauden gaztetxo guzti horiek. Eta nik uste dut maitasun hori demostratu izan dudala urteetan, pues bueno, pues hasieran ni nintzen horietako bat, ez? Pues berehala 1000 golpe hartuta euskerarekin, eta aurrera egin da, ez? Nolabait apur bat igual erreferente bezala, bilakatu izan naiz urteetan, eta nire babesa beti izan dute, ez? Babes naturala, babes sentikorra, ez? Zergatik, nik sentitzen nuelako ere, horietako proiektu bakoitza nerea, eta beti egon naiz guztietan laguntzen, eta niretzako ez da proiektu txarrik egon inoiz, ez? Euskaren egin izan bada, eta sentimentuz eta gogoz egin izan badira, ez? Eta orduan helburua honena hori zen, ez? Pues maitasun horretatik zerbait sortzea, ez? Zerbait gurea. Eta, bueno, pues nik esango dut, ez? Gehiagi ez dut ligatu inoiz, baina maite bindu naiz askotan, eta gazte guzti hauetaz maite bindutan nago, eta bere proiektutaz, bai. Eta hortik hasi nintzen ni, ez? Hau nolabait aurrera eramaten. Horregatik, ez? Esan dut, Araban 8 kuadria garela, ez? Bakoitza punta batean, ez? Araba oso handia da, baina biztanleria ia gehiena Gasteizen zentratzena, ez? Eta oso zaila da, pentsatzea, Araba Errioxako edo Gorbeialdeko gazteen artean harreman bat izatea, ez? Badirudi oso ezberdinak garela. Eta ezberdinak gara, berezia gara lanak, ez? Baina berezitasun horretatik, ez? Konturatu gara, danak, edo asko, edo elkartu ginen gehienek, helburu berdina dugula, ez? Euskara aurrera ateratzea. Euskarazko proiektuak aurrera ateratzea, ez? Eta gaztetasunetik nagusitasunera euskarako amankomuneko sare hori elkartzea, ez? Eta batez ere, bueno, pues, ni hasi nintzen ja jendeari deika, ez? Lehenik eta behin, esarri genuen datatxo bat. Eta data hori esarrita, pues hori, ni hasi nintzen jendeari deika. Jendea, lagunak, ezagunak, eta, bueno, danak lagunak, ez? Gero elkartu izan dira beste proiektutxo batzuk, zezagunak zirenan niretzako, orain ja nireak bezala ere sentitzen ditut, eta horiek ere maite ditut. Eta ezin zen kezka nagusiena, Unai, baina eske guk egiten duguna, gure herrian, tontakeri bat da, txorrada bat, nola joango gara, hori kontatzera. Karo, nik eskatu nien, etortzea kontatzea zer egiten zuten, ez? Ez etortzea ni zerbait kontatzera, zerbait erakustera, inolaz ere, ez? Ezen jerarkia bat, ez? Zen berdintasunetik osatu behar genuen kontu bat, ez? Eta lehenengo topaketan, ja aurten bigarren egin dugu, helburuak zezen, elkar ezagutzea, ez? Dano, Arabako herritatik ekarritako arrotasun puntu horrekin, ez? Nolabait, pues bueno, ni Gorbeialdakoa naiz, baina mendialdekoek ere arrotasun puntu hori, ez? Eta partekatzea informazioa, eta nik esan nien, ez dago proiektu txarri, ez dago bata bestea baino handiagoa, ez? Hemen danak berdinak gara, ez? Arabarrak, eta ziur dugula asko konpartitzeko, ez? Eta horregatik, helburu bakarra, egun horretakoa, zer zen, danak batzea, ez? Arabako herri eta eskualde guztietako lagunak elkartzea, ez? Eta, esatut lagunak, baina, bueno, asko eta asko ez ziren lagunak. Baina, zer gertatu zen, lortu genuela, ez, olako hurbiltasunetik sortutako proiektu batean, lagun kuadria bat osatzea. Lagun kuadria non elkartu ginen, herri bakoitzeko los quemaus, edo, ez, esaten den bezala, gaudenak sartuta hor Kristo guztietan, eta askotan pentsatzen duguna, egiten dugula ez duela ezertarako balio, ez? Edo, ja, helburu oso handia markatzen ditugu, eta ez gara iristen, ez? Eta badirudi ez dugula aurrera pausurik egiten, ez? Pues, bueno, egun hori ere bazen guretzako, ez, asebetetze hori, edo soriontasun, postasun, sentsazio hori ere ekartzeko, ez? No, venga, ez nago ni bakarrik, ez? Bitu zenbat jende gauden, ez?
Eta lehenengo topaketan elkartu ginen 60 pertsona edo. 60 pertsona, kuadrilla guztietakoa, eta 18 euskarazko proiektu ezberdin ekarrita, ez? Oso anitzak ere, ez? Denetarik zegoen, baina denek bazuten berezitasun hori, ez? Eta denak dira altxorrak, eta denak dira zaindu eta zabaldu beharrekoak, ez? Eta ziur nago, denetatik ikasiko genuela zerbait, ez? Gero, zer zen importantea. Bueno, aparte, ni gazteekin asko ibiltzen naiz, umeekin eta oso nekatuta nago ere entzuteaz, gazteek ez dutela ez egiten, paso egiten dutela, danetaz, eta ez dutela nahi, eta hola jagoela etorkizunik, ez? Asko entzun izan ditu holakoak. Zorionez, eta uste dut hemen gaudenok, ez dugula hori pentsatzen, gazteek kristoneko lana egiten dute, ez? Eta nik beti bat izaten dut haiekin asko, zergatik, ni haien adinarekin, ziur nago, ez nengoela horren zakin nola esan, ez? Ohartuta egoeraz, eta horren kontzientziatuta. Orduan niretzako meritu handia dute. Meritu handia eta nik miresten ditut, eta esaten die, zu esate etorkizuna, eta zuek sortuko duzu, ez? Orduan, egun horretan, ere, nik argi utzi nien, oso ikuta daude, bueno, igual gidatuak egotera, ez? Jerarkia moduko batean bizitzera, non goitik dator zerbait eta gazteek obeditu behar dute, ez? Hemen pentsa ezina zen. Berdin dit 15 urteko gaztea, edo 30 urteko gazte deitu nahi duzun bezala. Ez? Hemen danek zeukaten hitz berdina, ez? Maila berdinean gaude, eta horregatik sortu zen, eta gainera argi gutxi genien. Hau izango da, zuek nahi duzuna, ez? Helburu zehatzik ez genuen, topaketekin. Hori ere beste datu importante bat da. Zergatik ez genuen nahi markatu helburu bat gero beteko ez genuenik, ez? Horregatik helburu zehatzik ez zegoen. Helburua zen elkartzea. Elkartzea eta gainera modu supersume batean, ez? Eta hortik aurrera haiek, bueno, denok erabaki bat genuen zene genuen, ez? Eta denok erabakitzeko zerbait, denon iritzia beharrezkoa da, ez? Talde lan batean, ez baditu kontuan hartzen, aintzat hartzen, denen iritziak, ezinezkoa da zerbait aurrera egitea, ez? Eta orduan zerretatu zen, pues hori, gaztetxo horiek berezkoa sentitu zuten proiektu hau, ez? Eta 5 minutu, ezik, jamonet bukatzen, eta hori zen helburua ere, ez? Sortzea zerbait, non, denok izango genuen leku berdina, ez? Gero errol banaketa egon zen, lanak egiteko eta dana, baina, bueno, ere, baliabideak zero zirenez, aterako genuena ere, txikia izan da ere emaitza ongietorri izango zen, ez? Eta esan bezala, ez? Talde lan batetik laguntasun bat lortu genuen, ez? Sortzea, eta orain polita da, ikustea gara lagun talde bat. Euskaren alde borrokatzen dugun lagun talde bat, gero juergan irteten gara, edozein lekutan egoten gara, eta igertzen da, ez? Maitasun hori nik asko jolasten dute maitasunarekin eta emozioekin, niretzako euskerak horrek esan nahi duelako, ez? Sentimendua, maitasuna eta borroka, ez? Zergatik ez. Eta lortu dugu gaztetxo talde horiek hitza izatea, ez? Hitza izatea eta izatea leku bat, non haien iritzia beti errespetatuko den eta zainduko den, ez? Eta gero beste zerbait importantea, ez? Helburua oso zumea izan da ere, argi genuen, ekarri behar genuena, izango zela ere, guk nahi genuena. Guretzako pentsa ezina zen, gastatzea kristoneko dirutza, edo ekarrita, zergatik, badakigu baliabideak baditugula, gure artean. Guk ekoiztuta, guk sortua, eta orduan, antolatutako ekitaldi lanak, gure gazteek egindakoak izan ziren. Zergatik nahi genuelako, sentitzen genuelako eta gurea zelako, ez? Orduan parte hartzen zuten alde batetik eta bestetik, ez? Konturatu ginen, horren talde anitza izan da, esparru guztiak erakartzeko gai ginela, ez? Bai musika, kultura, dantza, dana, ez? Eta, bueno, argi dago ere, arabarro, bueno, suposatzen dut euskaldunok, ez? Orokorrean, nahiko jordista gara, hori badakigu ere, eta noski, eguna bilibildu behar genuen,
pues, juerga txikitxo batekin, ez? Bueno, igual goizeko harremanak hotzagoak ziren, baina argi izan, arratsaldeko harremanak berotzen joan zirela, eta gauekoak ja, ni te cuento. Nik uste dut, oraindik ere harreman esturen bat egongo dela hortik, zorionez, zoritxarrez. Eta, bueno, esan bezala, zerbait urbila, gurea, hor gaztetzean, hor Zumendi, Baskarian, elkartze ginen ere 50 pertsona, adin guztitakoak, eta nahita, nahazten genituen, ez? Osea, betiko kuadriak elkarrekin, ez? Osea, nahaztuko gara, ezagutuko dugu elkar, eta, pues hori, transmitituko dugu, ez? Transmisio hori da, informazio trukak eta askotan, ez? Ze herri bakoitzan egiten diren gauza horietatik, eraman ditugu beste herrietara, gauza xumeak eta egingarriak, ez? Askotan, soilik ez da diruarekin egin behar diren gauzak, ez? Askotan dira guk sortutako gauzak, eta horiek dira eramango ditugunak, ez? Zergatik, haiekin baute guk zergatik ez? Eta gainera rotasun puntu hori, ez? Jo, Aramaiara egin dute, izarran saiatuko gara, ez? Eta hortik ere, nuen. Eta, bueno, pues maitasuna, esan bezala. Niretzako importantea da, maitatzea defendatzen duan proiektu bat, sentitzea, nerea eta gurea egitea, ez? Eta hortik abiatuko da beste guztia. Eta uste dut ja bukatzeko ordua dela, eta orduan, bueno. Pues esatea, divertigarria izan zela, oso, ez? Bi egun nagusi izan ziren, baina horietatik aparte, beste eta gizen bat bilera, eta gizen bat lan egun, eta gizen bat, bueno, pues mila gauza daudenak, ez, egitasmo bat aurrera ateratzeko, eta non dena egin dugu modu hurbil batean, divertigarri batean, eta pasatu dugu superondo, ez? Eta hortik sortu da talde natural bat, ez? Azkenean hori zen helburua, ez? Talde natural bat. Eta, pues bueno, amaitzeko, nik uste etorkizun oparoa baduela, ez? Arabako euskaltzalen gazteriak. Eta, bueno, pues espero dut ni horren parte izaten jarraitzea, baina ja apurka-apurka beste, ez? Esiaren beste aldean egonda. Beti ere babesa, nire laguntza, eta, pues bueno, nire maitasun hori, ez? Izan da, ez? Eta nik uste dut, badutela baituztela baliabideak, baituztela daude ja oso errotuak, gure gazteak eta oso formatuak, eta, bueno, nik uste dut gauzak ingo dituztela, ondo, posik eta zoriontsu bizitzen, ez? Eta euskeraz, noski, eta listo.